Eguneroko bizimoduan denbora batez ere lanari eta familiari eskaintzen diogu, baina aisialdirako tarteak ere badauzkagu. Eta horretan ere, euskaldunak ondo ezberdinak dira. Adibidez, bada bere aisialdiko denbora erletartean ematen duenik, bai. Erletartean Lesakaranoa, Teletxeko Borda, baserrira Antonio Mugeka, zai daukagu eta gaur gainera berandu gabiltza. Antonio, Kaixo, Mugeka. Hola. Zamuz ga? Ondo. Ondo? Ondo. Bai. Erletoko jauxe dezu? Hau da, nire toki berezia. Zure erreinua hoxe dezu? Mentxe. Eta baserria Hor, hortxe ez da? Teletxeko Borda. Teletxeko Borda. Bai. Pasaran ikusi dugu, bai. baserri elegante askoa. Hor jaiua, bai. Hor jaiu altzea? Bai, torrea etortzen izi egunero. Terreno gorra hau? Bai. Danak gora eta bera? Dena, mendia dena. Bai. Eharki. Hau ni garbitu da, hau dena zen otia eta iratzia. Oino? Eta hau dena ni garbitu nu. Eta erlia jarri. Propio hortako jarri zen da? Bai, horteko. Bai. Zemat erletoki dauzkazu? Hemen daude guain, 14 hola da. Bai. Eta zuk hau, ofizioa nola ikatzen? Afizioa. Afizioa nola ikatzen? Bai. Hau itxelertarre batekin. Hasi nintzen, zatean itxeltorenekin, eta arek sartu ziren, hola, eta arek irauztien, hola martxa, erlekumin nola hartzen ziren, eta kaja nola garbitzen ziren, eta dena, eta hortik hasi nintzen. Zu saltzea jazten? Bai. Zure bai? Bai. Vale. Jantzi ustetan, goikok eta... Eta gaina armamentua perpatuko, Bai. Armamentuak, gerrako bezala? Bai, aspua. Aspua zer dietzi oso? Hori, kietiko hori. Hau, aspua. Bai. Hemen nondaken, ezta? Bai. Hori erdaraz fuelle. Fuelle, aspua. Bueno, ikusiko da, zertako itxura bintaz celebre askoak hau. Astronautak. Astronauta, hola ibili bergendunik. Bai. Hola. Beharko erleaken aitzeko. Erleakenik ez di konfientzak egin ematen, egia esango izut, Lasai. Zu lasai. Nik ez dautz ez deten kontu egin, normalen. Zinta karrozeru ere bai. Bai. Boze hori bezala. Aizuta, hemen bakarren bat, hemen kokotiko sartu ezkeo, aberriak alanta ingo luke, ba? Ez da juz. Ez da zerre. Urduri dihuan nahi, tankerik hartzat ditue, nervioso dabilen nahi. Bai. Bai, ez da? Bai. Mira. Haino. Juan kieman. Kieman pixkala zaitzeko. Bai. Eixo. Kusten? Jo. Zein darra dakan, kusten? Bira zematerle. Bira. Hor milak erle bai, Milaka. Kusten zeu mea harra. Unek eldu urtinen mango eartizkia. Bai, Earti. Eta burrundare bai kalanta, Bira, nola sertu dien bizkoa. Kusten? Kontu zuk eman? Eman ni ustentatu oso lasai nuen, Lasai. Eman bildurri gabe, eta? Bai. Honekin, Guk asmatuko algen duk hemen erregin ezin da. Du ez, pentsatuko, ez da nik ere. Ez, Ez du arrotuko. Kusten? Bira. Eldu. Ze karga, bilikartu. Ze karga du. Estiekin, hoi den estie da. Baina oandik bete gabiado, ez da? Bai. Espiz bete gabia, esan egin. Hortu ja argizerekin presentatu. Bai. Presentau. Epa! Eldu itela, Hauei, jo! Joder. Aiba. Eta... Aserre daude. Aserre, Torri. Ai, gure jangoitzua. Antonio, ni urrutizik aiko nahi? Mira, aurra batu kusten. Da, gordo erlekumia, bira. Non? Odi erlekumia. Kusten, odi erlekumia. Antonio, egile esango izut, ez dut rato eharra pasa. Bai, gastoa zauden. Oso Gastoa zauden? Bai. Bat sartu zait, hau ez da, broma, ez pasata no, egiten. Hauken duet. Gantzontzulion barrua, heldu indue iruk lauk. Gure kamarai hemendik heldu joe. Pasata no, pasata nien ezgun horrea, Bale, ezgun horrea. Hau zein goe. Txiko deu. Bai. Gastro zauden, Ikusten nun intxostei boneri, bira, ona, ez dena hemen. Hemen bai. Nola? Galtzan eta sartutio barrendi gora. Eta gehoak utziko ditut, gantzontzilotatik pasata no.
Gantzontzulotatik batateat, gantzontzulo barrenen. Barrenen, ba, Za ez hemen, ipurdi nomezten jego sakat. Gure kamara heldu jo, hemen da mendiketa. Arriskutzu eskerrak, ez zara arriskutzu? Eskerrik, Bueno. Olako itokatu altzaizu zuri? Bai, ez da? karo, askotan. Oizara arrotza zeite hulako? Bai, ez dute egun hona, dola. Bai. Egun hona bali mote ez dute zerritzen, baina eguna txarra zango zuten, kanbiugo badao, zerbait eta. Zuleno juntzeanen, bakarrik juntzea ezerregabe. Ezerregabe. Eta ego jungean kamarakin da jungeanen, orduntana aztoratu ya. Zu jungo ze, ez da? Bai, ne joango naiz. Guzengo dugu. Bai, hemen espeto. Hau zan diazu, dana, xerrikito danak ondo lotzeko. Ondo lotu. Galtzerdi gainak, eta Dena. zulo dana ez egiteko. Nik ekarriko kajonea. Bale, eta guk gaixotzen baina, martxengo dugu. Martxa. Haitu, hemen dabiltzan abek zer dia, zaindarik, ez da? Bai, hoi die. Hor bakoitza bere funtzioa dauka? Bakoitza bere funtzioa daukate, eta hori ditza, benga, ber zer den hemengo mugimentau eta espiatzen. Gu hemen gatuko gara. Bai. Azkeneko galdera ingo zuten bemintzat. Abek nik entzunakat salditia ere hiltzeko gauza badiela. Bai, eta astuak eta badituak. Bai, ez da? Bai. Gok erozen gauz die. Launa itotzeko ez du ez erreber, ez da? Bueno, hoi da ba. Bale, hemen txegatuko gau. Bai, karriko nik. Honea. Egira gu, zertan ari garen ondo lotzen, eta zerbait aldima da, korreka, aire bendu. Ai, Ibon, orain karrozeroaren zintarekin lotzen, orain alferrik du gizona, kontu horiek aurretik atera behar izaten dituk. Etxera, ez dirik etzekiat, baina lesakak oroitzapen ederrak, eraman behar dituk, ipur masailetan. Bira. Lasai, Ibon, bira, hoi den umia da. Umia zezena ezu? Erleku mia. Erleku mia, gaztia, ez da? Erreinak jarriak guandik ez diatea, bira, hoi dena. Eta soluok, hoi dira ate irienak. Kusten, erreina ona zateko, behar du hilarger dien bezala beti umia jarri. Beti hola, kusten. Bira, hola jartzentzunak, puntoka hola jartzentzunak, erreina oso demo gutxiku da. Demora gutxikoak. Zartu da, o zarbate bau falua. Hemen ez berri, Ibon, torri. Baina nik eatu nahi, Antonio. Bizo, torri, bira. Ok, ez diela guan. O beste kajako die, bai. Bira. Habe, lasario dabe. Kusten umiak, oi kateko die, mendikan sortzi da, maoste uno, lo que sea, denak kateko die, bira, milaka. Zenbat kilo ez di ematezkizue urten? Aurten, 22 kilo. 22 kilo urte oson? Bai. Ez di pixka pai? Kusten, honek ez dauko jau Amerikan. Non antzematen diozu? Neu, umeak ikusten dia isa. Kusten, presentatu, honek neu aisa pasako kajetik hortan. Itxetik ia dauka, hartu ebon bizkinetik hartu. Ez, eta pentsature, ez. Ikeatu nahi zinilo. Bera, ze karga, honek zango tu 2 kilo. Honek lasai pasatuko neua, kajetik hortan. Bera, den ez tira hori. Hor zulua itxitere ikustu zailo asko, ez da? Odie zanganeraz, kusten, ez dira solo berdinak, handiak. Oide zangan unak. Zanganua zen edetzen jozu? Okin handia zaten da, baina da azken egiten juzte hil. Egunero ite aldi jozu bisita? Egunero. Eta gaur bezalako sustoik azotan izatea dituzu? Bai. Bai? Aurten ehar hartu naiz, ez diak entzen nahi nizela. Hasi bakarrik eta. Zer gertatu ditzaizun? Holtza atakatu. Atakatu, Atakatu eta martxa itxea eta gero atxaldin, anaia eta bilek hasi eta erke. Baina jantzita edo jantzi gabe? Jantzita, oi, jantzita eta kiekin. Bai, Bai. Juan, zu gaur guri trampako eskorra indi guzu, Bueno. Lasai da. Enun uste horreinen gastuak ongo ziela. Hau handikan etrenkuo eta lorillo handikan. Hemen bete errazitea, baina zenbat lan da horren atzetik, Antonio? Hola jarri mar da. Bai. Hola jarri mar da. Hau da erraxena, Erraxen hau? Hau erraxena. Ez, kontramozu, beste gauza bado errexo. Jatea. Bai. Bona, Antonio, mugika gauna. Bai. Eskerrik asko. Olaxe segi. Ikusiko gora, hori zere. Olaxe segi. Bueno, ondo. Hau zuretzak. Hau gutzako aldeu. Bai. Probatzeko. Ez du lazartu. Hau berriztiko joen nantzak kamera. Honek, ez dakit, gaur ire bat ziu, Gaur merezi du, bai. Lan asko indu. Gaur zera sartu zaketa. Bai, sistakuk ere hartu juta. Oso ondo. Bueno. Bien, Antonio. Olaxe segi. Vale. Oso ondo. Ara ez tipotoaren begia. Hau de itxura daukana, amorratzen nago etxera joan eta arroz esneari botatzeko, naztu egin eta hauxe jateko. Kirola egiteko eta osasunerako oso onamen da. Batez ere,
ez da herriarentzako. Orain, enoa honekin bakarrik etxera, Ipurdian eta Istarrondoan badaezpadako estenkadak daramatzat. Gauza bat behintzat ikasi dugu gaurkoan. Erleekin kontu zibiltzeko eta lanean dakienari usteko.